Ikerketarako arrain aztegi bat da honako hau. Teknika, lanbide heziketari aplikatutako ikerketa eta berrikuntza zentroko akuaponia azpiegiturako arrain aztegia. Trebakuntzarako azpiegitura honetan, tilapia espezieko arrainak azten dituzte. Arrain honek zapore neutroko eta hezur gutxiko haragia du, eta gainera azkar azten da. Horiek izan dira espezie hau aukeratzeko arrazoiak. Ernalkuntza, ugalketa, azkuntza, dena kontrolatuta dago aztegian. Prozesua urmael honetan hasten da. Hemen, tilapia ar eta emeak elkartzen dituzte ernalketarako. Arrautz horiek arrak ernalduta gero, emeak aurra sartzen ditu inkubatzeko. Porzentai gehiago azteko guk iten deuna da, emeak hau handazkanian atea eta inkubadora batian sartu. Inkubagailuan jaiotzen direnean, beste putzu handiago batera pasatzen dituzte arrainak, gramo bat izan arte. Eta handik, arrain kumetegi izeneko tangetara. Tangetan, arrain dentsitate egokia izatea da aldaketa horien guztien arrazoia. Litro bakoitzeko hainbeste alebin sartzen dira, gehi hori ezin da. Gilingoriake, oxigenua bukatu, eta bar, ala ere, oxigenadoria daude, kalentadoriak, ura 28 grado ingurun eukitzeko. Tilapia, ur bero eta gezako arraina da. Egokiaz dadin, tangetako ura 28 gradutan mantendu behar dute. Berokuntza sistema ezinbestekoa da, eta horrek sortzen du azpiegitura guztiko energia gasturik handiena. Biomasa erretzen dute beroa sortzeko. Azkuntza prozesua ondoko eraikinean bukatuko dute tilapiek. Hemen ere, putzuz putzu mugituko dituzte arrainak merkaturatze tamaina egokia izan arte. Hemen pasako lueke kasi hilabete zea bakoitzian. Eta hemen ja izango lituzke gu nahi deun tamaina arte. Ondoko igerilekuan gaizkatak edo esturioiak dituzte. Horiek urotzeko arrainak dira, eta ondorioz, haien azkuntzak ez du berokuntza sistemarik behar. Hau berriz beste problema dake, udan gehiegi berotzia. Orduan, hemen azpian dago beste bomba bat, hartzen duna kanpoko ura, gaur egun dago 10 gradotan eurikua, hau freskatzeko. Akuaponia azpiegitura honetan, landare ongarri bihurtzen dituzte, arrain aztegian sortzen diren hondakinak. Sistema mekaniko ezberdinen bidez, uretako solidoak kentzen dituzte, eta gero, bakterioak erabiltzen dituzte, arrainek uretara isuritako amonioa nitrato bilakatzeko, landareentzako ongarria. Ura, dator, honean. Hori da, filtro bakteriologikoa nola baita esateko. Eta inbiar dana da, material bat lortu, volumen txikian, azalera haundia dakana bakterian koloniak asko jartzeko. Eta orduan, zenbat eta bakteria gehiago, kapazidade gehiago du filtruak amonio nitrito bihurtzeko eta nitrito nitrato bihurtzeko. Orduan, hor, ja ez dago ez amonioik, ez nitritoik. Eta dago bakarrik nitratua. Hori nola kendu? Landariak. Hiru sistema autonomo elkarren mendeko dira hemen. Arrain aztegia, bakterioen filtroak eta landareen negutegia. Arrain hondakinak nitrato bihurtzen dituzte bakterioek eta landareek nitratoak elikatzeko hartzen dituzte. Hemengo tomate landareen itxura ikusita ongi elikatuta ez daudenik ezin esan. Barazkiek nitratoak xurgatzean ura garbitzen dute. Garbitutako ura arrain aztegian berrerabiltzen da, eta horrela, uraren kontsumoa asko murrizten da.
Akuaponia sistemetan edozein landare erabil daiteke, baina teknikan interes komertziala izan eta asko xurgatzen duten landareekin ikertzea erabaki dute. Gehien xurgatzen dutenak interesatzen zaizkigu sistema bera ondo garbitzeko, baina era berean baita ere ezin dugu ez dara landare bat kolokatu oso xurgatzen oso ona dana, baina gero merkatuan ez daukana kabirarik. Tomateak badibidez badakigu asko xurgatuko dula, eta badakigu merkatuan ere kabira daukala. Negutegiko zaintzan hartzen diren erabaki guztietan, elkarren mendeko diren hiru sistemak kontuan hartu behar izaten dira. Orduan, bilatu behar dugu denetan margen estable bat, inorrik alterik egingo ez dieguna. Ez landare behar duten ura arraeri ezin dio kaltegin, ur horrek ezin dio bakteriari kaltegin, eta berdinak gero landare dio ostera. Landareek behar dituzten elikagai gehienak, arrainen hondakinetatik lortzen dituztenez, negutegi honetan ez dago lurrik. Hiru substratu mota frogan jartzen ari dira, arlita, perlita eta koko zuntza. Antxe dituzte landareek sustraiak. Substratu horiek urari eta ondorioz nutrientei pasatzen uzten diete eta landareek mantenu gaiak har ditzakete. Hiru sistemen arteko oreka aurkitzea da akuaponia sistemaren giltzarria eta oreka hori lortzera bideratuta daude ikerketa esfortzuak. Kontatzen dira ziklo ezberdin pilo bat, arraien zikloa, arrai txikitikan ahondira etorri dazke, eta hortikan dauzkagun hondakinak ere gehiago edo gutxiago izango dira, eta landarekin berdin, landare txiki daudenean gutxiago xurgatuko dute, ahondia daudenean baino. Orduan, koordinazio bat eskatzen du, arraiak noiz hartuko dien, landarek norakoak ditugun, horren arabera kaudala irikitzen da, doizten da. Orduan, sistema honen funtsa zailtasuna hori da, azken hori dena ondo kontrolatzea. Pruebakin bihar dia, ze zirkuitoin hobetzeko, optimizatzeko, bai, tilapian produzioa, arraiena, eta baita ere invernaderokua, hori da zailena. Eta hor murgilduta daude, ba, bueno, Unibertsitate Danak Europan. Instalazioaren kanpoaldean euriura jasotzeko tanga handi bat dago. Sistemak dituen ur eskaerak handi hornitzen dira. Horrez gain, arrain aztegietan sortzen diren hondakin solidoak beste tanga handi batera bideratzen dira, zizareek mineralizatu eta lur bihurtu ditzaten. Une honetan, sistema optimizatzen ari dira eta lanbide heziketako irakasleak bertan trebatzen, akuakultura eta nekazaritza zikloetan akuaponiaren ezagutza txertatu ahal izateko.